Kaixo, gaur egingo dugu esperimentua Heliozko patata. Daukagu patata bat, taper bat urarekin, goilara bat eta gatza. Lehenengo patata bota behar da taperrean eta patata gelditzen da. Orain, gatz guztia sartu behar da pixkanaka. Lehenengo nahastu egin behar da eta gero gatz pixka bat gehiago sartu behar da. Eta orain 10-15 minutu itxoin eta patata igokora. Eta ikusten zuen bezala patata flotatzen du. Kaixo lagunok, gaur bi esperimentu egingo dizuegu, espero dugu gustatzea. Lehenengoa iturri txikia deitzen da eta materiala behar da. Botila bat, plastilina, globoa eta pajita bat. Lehenengo botilari hemen zulotxo bat egin behar da. Nila etxetik ekarri dut, baina zule egin behar da. Bigarren pausoa ur botila urrez bete behar da. Ja bete dugu eta orain pajita sartu behar da zulotxotik. Eta pajita sostenitzeko plastilina jartzen diogu. Ya está. Orain globoa puztu behar da. Orain botilaren ahoan jarri behar da. Eta edalutxitzoa pajitaren behan jarri behar da. Eta globoa. Eta eman punta. Orain edalontzea bete behar da, betetzen da. Txerone, bedera. Eta betetzen da. Hau bigarren esperimentua da eta globo magikoa ditzen da. Materiala bikarbonatoa, botila bat, enbudoa, globo bat eta ardozpina. Lehenengo pausua, globoari bikarbonatoa bota. Orain ardozpina botillara bota behar da. Eta orain globoa jarri behar da botilaren ahoan. Eta botatzen dugu bikarbonatoa